Kerman aurreko etxea eta Ekain Imazagirre miarriztar bilakatu diren hegoaldeko bi errugbilari. Batak bere bizitasuna ekartzen du gibeleko lerroetan, besteak bere indarrak ezartzen uztartzeetan. Biek eramaiten duten sasoinona aipatu daukute, BOPB hirugarren sailkatzen da Prodebi txapelketan. Aldaketa asko izan dira eta talde oso polita egin dugu. Esan lanean oso ongi dira eta gero zelaian ere emaitzak hor ikusten dira. Uste dute dinamika hon batean gaudela. Zailkapenean gero eta goiago gaude hobeto. Orduan saiatuko gara etxeko partioak irabazten, kanpoan ere uste dute hobeto egin aldugula. Getxon sortua errugbilari famili batean, Kerman aurreko etxea 2019an etorri zen Miarritzera, talde suri eta gorria bigarren familia bilakatu da harentzat. Etxean bezala, nire gurasoak etortzen dira partio guztietara, espoarreko taldearekin hasi nintzen, orain lehenengo taldearekin. Jokalarekin oso ongi eramaten naiz, ere zaleekin sentitzen dut euskalduna izateaz gustatzen zaiela. Espoar delakoekin ibilirik orain arte, Ekain Imazagirre Gipuzkoarrak bere aldetik profesional gisa segituko du taldean heldu den urtean. Behas eindik, ordu bete eskasera naiz, hemen ere lagun pila ditut, lagun mordoa gauza asko iten ditugu eta esan oso integratua sentitzen naiz. Jokolariak Espainiako selekzioan ari dira baita ere, heldu den urtean munduko koparentzat kalifikatzeko helburuarekin.